Izquierdas por la Independencia, señor Zubiaga. Presidente jauna, senatariak arratsaldeon. Zientzia ez da neutrala eta talentua onerako edo txarrerako erabili daiteke. Ezagutza zientifikoa unibertsala da bai, esan genezake unibertsala dela, baina zer, nola, nork, non eta ze hizkuntzetan ikertzen den erabaki politikoa da, erabaki ideologikoa da. Bada garaia onartu dezagun hemen hartzen ditugun erabaki guztiak ideologikoak direla, baita ere hartzen ez ditugun erabakiak. Hortaz, energia nuklearraren aldeko apostua egiten dugu edo kontrakoa hartzen baldin badugu, edo garraio bide baten ibilbide bat aukeratzen dugu edo beste bat aukeratzen baldin badugu, horiek guztiak erabaki ideologikoak dira, ondorio kultural, sozial, ekonomiko eta politiko desberdinak dituztelako, eta azkenean onuradun eta kaltedun desberdinak izango direlako erabaki bat hartu edo bestea. Horregatik gainditu dezagun eztabaida antzu hau, erabaki teknikoak alde batetik eta erabaki politikoak beste alde batetik. Erabakiak guztiak dira politikoak, guztiak dira ideologikoak. Horregatik, talentua erakartzeko momentu garaian, funtsezkoa da jakitea zer ikertzera datozen talentudun horiek. Estatu Batuek nazismotik iesi zebilen talentu judutarra erakarri zuenean, 20. mendeko 30. hamarkadan, berdin ekarri zituen gizatasunaren aitzindari izan zen Hannah Arendt edo bidegabekeriaren jatorri eta kausa izan zen Oppenheimer. Hortaz, talentua, berriz ere diot, ez da kontu neutrala, eta jakimarko genuke trampismotik datozen ikerlari hori guztiak zertara datozen, zer ikertzera datozen. Ia datozen herritarron ongizatea hobetzeko eta sustatzeko ikerketak egitera, ala herritarron heriotza eragiteko adibidez ikerketa armamentistikotara. Hortaz, ez da talentua abstraktoan defendatu behar edo zientzia abstraktoan definitu behar, talentoa eta zientzia beti lekutuak daude. Eta noski, kanpotik ekartzen dugun talento hori ez ezala kaltetu bertan gelditu direnen finanziazioa. Ze askotan badirudi eszelentzia horren izenean talentudun guztiak ekartzen ditugula eta azkenean bertako ikerlariek azkenean ez daukate funts nahikorik, diru nahikorik beraien ikerketak aurrera ateratzeko. Honekin lotuta azken ohar bat, sare nazionalak kontzeptua entzuten dugun bakoitzean edo irakurtzen dugun bakoitzean alarma guztiak pizten zaizkigu. Eta ez da kontu identitarioa, eta ez da kontu nominala, badakigu hemen nazio desberdinak gaudela, ez eskala kontu bada eta erabakiak ze eskalatan hartzen diren da eztabaida. Ez askotan esaten zaigun bezala kontu identitario hutsa, ze ez dago eskala naturalik, ez dagoen bezala nazio naturalik. Horiek ere erabaki ideologikoak dira. Ze eskalatan hartzen ditugun erabakiak, ze naziok hartzen dituen erabakiak. Horiek denak eztabaida ideologikoak dira. Ez ezagun naturalizatu eskala bat, kasu honetan estatuaren eskala. Zehazki esan da gai honetan, eskumen partekatu edo konkurrenteen esparruan, estatuaren finantzaketa ereduak zentralizaziorako balio izan du. Ez dugu ahaztu behar, Konstituzioaren 159.1 artikuluak eta Gernikako Estatutuko 10. Artikuluak biek erreibindikatzen dutela eskumen esklusiboa zientzian eta ikerketan. Hortaz, partekatuta edo konkurrentea dan esparru horretan, azken finean nagusitu da anabasa eta kaos horretan sendotu den azkenean izan da joera zentralizatzailea gure autogobernuaren kaltetan, gure autogobernuaren higadura eraginez. Hortaz, eta amaitzeko, leialtasun instituzionalaz, are azken aldi honetan, Silvaren hitzetan, inkluso federalaz, mintzo garen honetan, zientziaren berrikuntza gobernantza eredu berri baten arabera egin behar da. Diseinatu behar dira ez vertikalki orain arte bezala, baizik eta horizontalki. Eta bereziki garrantzitsua da aitortzea guk euskal sistema, ikerkuntza sistema propioa dugula. Eta Europan, banatzen direnean funtsoiek, Europan ahots zuzenekoa izan behar dugula. Amaitzeko. Talentua ekartzeko asmorrek ezin du galdera nagusia ezkutatu, zergatik joan dira ikerlariak. Noren errua da, noren erantzukizuna da ikerlari hori guztiak joan izana. Azkenean, Unamunok arrazoia izango du, eta badirudi eremu ideologiko batzutan oraindik ere nagusi dela el que inventen ellos. Azkenean, zain zaharraren usainak. Eskerrik asko.
Gracias, senador.